Egunon jainkoa deizula dizkide, Elizaren irakaspen soziala. Hala beharrez batzuetan, ez jakintasunez edo tautzikeriez beste batzuetan, baina gehienetan, gizakion jokaera bidegabeak ondorioz, arazo sozial ugari izan da eta da munduko gizarteetan. Arazo sozial hoien biktimei, egoera lazgarritik ateratzen laguntzeko edota sufrimendu arintzeko, karitate egile askoren jarduera ipatu nizun joan zen igandean. 18. mendean eta 19. mendeaz gero, karitate egintzak ez ezik, gizarte egiturak eraldatzeko borroka asko ere eginda, Europan eta gainerako kontinentetan. Nekazari kulturatik industrialera igarotzean batez ere, ugaldu egin ziren arazoak. Eta arazoientzat aldaketa estrukturala lortzeko burrukak ugaldu. Elizak ere, ez berehalakoan, baina bai arazoa hartzean, heldu zion langilearen arazoari. Karitatearen ikuspegitik ez ezik, baita planteamendu aldetik ere. Bere gogoeta eta irakaspenak eskainiz, arazo larriaiek bideratzeko. Alemanian adibidez, langile bazkun edo asoziazio indartsuak eratu zituen Adolf Kolpingek 19. mendean. Emanuel von Ketteler apezpikuak ere, garai beretsuan, lan handia egin zuen bere predikazioaz langileriaren arazoa argitzeko. Ondorioz, langile mugimendu katoliko indartsua sortu zen Alemanian. Aita santuek ere, helduko zioten arazoari, dokumentu garrantzitsuak argitaratuz. Leon XIII Rerum Novarum gauza berriez entziklika argitaratu zuen 1881ko maiatzaren 15. Kapitalaren eta lanaren eskubideak eta betebeharrak du gai nagusia. Kapitalismo industrialaren eraginez, langileria nozitzen zuen egoera latza abiapuntu harturik. Langileen gehiengoa bidegabeki zapaltzen duen miseria eta zorigaitza hobetzea zuen aita santuak kezka nagusia. Sindikatuak eratzeko eskubidea babestu zuen, baina sozialismo naiz kapitalismo mugagabea baztertuz eta jabetza pribatuaren eskubidea baieztatuz. Langileen egoera sozial hobetzeko kristau morala eta bertuteak baliagarri zirela defenditu zuen, eta garbi oiukatu legezkoa zirela langileek beren egoera hobetzeko egin zitzakeen ahaleginak. Nagusi eta langileen arteko harremanetan kontuan izan behar dira beti, zioen Leon XIII, askatasuna eta justizia eta pertsonaren duintasunarekiko begirunea, errespetua. Lansariak bidezkoa izan behar du, nagusiaren eta langilearen artean adostua. Eta bidezkoa izateko, langilea bere mantenurako behar duena baino txikiagoa ezin da izan. Jabetzari mugak jarri behar zaizkio, gizarte osoaren zerbitzurako izan dadin. Ankerra izatea da, etekina lortzeko langilea tresna mespetxagarritzat erabiltzea, besoetan duen indarra beste ezer kontuan hartu gabe zioen aita santuak. Garai hartan katoliko asko jabetu gabe zegoen arazoaren larriaz, eta ez zuen ulertu Leon XIIIaren planteamendua. Pio XI kuadragesimoan, 40. urtea argitaratu zuen, 1921an, gai berean sakonduz. 20. mendearen hasieran, zientziaren eta teknikaren garapenean oinarritzen ari zen sistema ekonomikoa. Industria gero eta eragin handiagoa zuen ekonomian. Horren ondorio larrienetako bat, gizartea bi klasetan banatzea izan zen. Ekoizpen medioen jabeak alde batetik eta langilea bestetik. Jabeak gutxiago ziren, baina bere egin zituzten abantailak eta ekeinak. Langileak aldiz askoz gehiago izanik, behartsu ziren eta estutasun ekonomikoak ateratzeko borrokari ekin zioten. Lehenengo mundu gerrateak utzitako egoerari erantzuteko, beharrezkoa zela zioen entziklikak ordena ekonomiko-sozialaz beste ikuspegi etiko bat izatea mundu osoan.
Arazo soziala ez zen bukatzen kapitalaren jabeen eta langileen arteko harreman istulutsuetan, beste arazo asko ere azaltzen ari zen. Nazioen arteko harreman zailak, nazio deskolonizatuetan sortutako egoera politikoa, garatze bidean ziren nazioak, halako gaiak ere hartu zituzten aita santuek kontuan. Ebangelioaren ikuspegitik, erizak adirazi berrekoa adirazteko. Beste dokumentu askoren artean, hau azpimarratuko dut. Joan 23. Pacem Interris entziklika, 1963ko apirilaren 13an argitaratua. Munduan sortzen ari zen egoera berriaren aurrean, ebangelioaren argia eskaini nahi zuen. Gorakasi joan sozializazioa eta elkarmenpekotasun soziala. Antzina kolonia izaniko herriak munduko politikan esku hartzen hasi ziren. Gudu atomikoaren mehatxua gero eta goriago zegoen. Indarra handiz azpimarratzen duen ziklikak defenditu beharrekoa direla gizakiaren duintasunari dagozkion eskubideak. Giza eskubidei sortzaien errespetuak izan behar duela, denen ongia bilatzeko irizpide. Eta bizikidetza lortzeko oinarri. Azkenik, Paulo VI Populorum Progressio, herrien garaipena, deritzan enziklika argitaratu zuen 1967ko martxoaren 26an. Herri guztien garapen osoa sustatu behar dela oiukatuz, eta independentzia politikoa ez ezik, herriek independentzia ekonomikoa ere nahi dutela. Gizakiaren garapen osoa ez dela, iritsiko gizadi osoa solidarioki garatu ezean, eta nazioen artean elkartasuna bultzatu behar dela, herri ahulenei laguntzeko. Jesusen mezua gaurko arazoi begira, eta gaurko hizkeran hots egiten dute horrela aita santuek. Entzungo aldiek gizarteak, izan igande eta aste ona, eta bihar ospatu pozkarioz, Andre Mariaren jasokunde edo zeruratzea.